Diputatu nagusia, kultura eta kirol diputatua, zuzendariok, alkateok, presidenteok, arraunlariok eta lagunok, arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Gipuzkoako Foru Aldundira. Arraunlariok esaten duzue, mugarria, ametsa dela Kontxako bandera irabaztea. Amets hori egi bihurtu duzuenok zaudete gaur hemen. Emakumezkoak zein gizonezkoak, esfortzu, sakrifizio eta konpromeso handiaren esfortzu horren ordaina jaso dezutenak, merezitako ordainsaria. La bandera de la Concha es el evento más importante dentro del mundo del remo en banco fijo. Sin lugar a dudas, un hecho que merece tener el reconocimiento de todos los guipuzcoanos y guipuzcoanas. Por tercer año consecutivo, 2 embarcaciones de nuestro territorio habéis conseguido esta prestigiosa competición. Zorionak guztioi. 1881 urtean, Hondarribiak irabazi zuen garai hartan Kontxako bandera, Kontxako estropada. Urte horretan, zuen traineruak Guadalupeko ama izena zuen, gaur egun bezala, baina urteetan zehar traineruak, zuek ongo jakingo duzuenez, beste izen batzuk ere izan ditu. Hondarribitarra, Virgen del Mar, San Antonio, ama Guadalupekoa gaur egun duena, edo Elkano hirugarrena. Eta Hondarribitarrok hain maiteko duzuen traineruarekin eta izenarekin lortu duzue aurten, bigarrengo urtez jarraian, zuen sari preziatua, Kontxako bandera. 13. aldia da zuen arraun elkartearentzako, Hondarribiko arraun elkartearentzako. Y eso pese a ir en la primera calle, esa que no quiere nadie. Pero conseguisteis completar una magnífica carrera y tras mantener agorio el pulso, ¿no?, en ese largo de ida y completar un magnífico trabajo en el de la vuelta, llevar a Hondarribi con mucho orgullo la bandera de la Concha del 2019. Hori Hondarribiko arraun elkarteak eta Oriokoak. Baleak arrantzatzetik banderak irabaztera igaro mentzarete. Egia esan 1879 urtean ospatu zen lehendabizikoz Bizkaiko golkoko estropadarik zaharrena dena, hau da, Kontxako bandera. Eta urte horretakoak ditugu Orioko arraun elkarteko lehen albiste idatziak. Urte hartan, Orioko traineruak Donostiako estropada famatuan parte hartu zuen, eta 1901 traineruak irabazi zuen lehenbizikoz Kontxako bandera. 22 urte beranduago. Emakumezkok pixka bat gehiago itxaron behar izan duzue Kontxako banderan parte hartzeko aukera izateko. 128 urte hain zuzen ere. Baina 2008 urtean Donostiako udalak hala erabakita emakumezkoen Kontxako bandera ere ezarri zen. 2010an parte hartu zuen Orioko arraun elkarteak lehendabizikoz emakumezkoen estropada honetan. Eta urten lortu duzute bandera etxera ematea, egia esan, gizonezkoek, baino denbora gutxiagoan. Zorionak bada zuei ere, aurtengo denboraldia ikaragarria izan da, Gipuzkoako txapeldunak, Euskadiko txapeldunak, Euskotren Ligako txapeldunak, eta azkenik ere, pastelaren gilinda esango dugu, Kontxako banderaren txapeldunak ere. Zorionak, txiki da zuen trainerua, esan dezakegu, handia egin duzuela zuen txikiarekin. Zorionak beraz, Hondarribiko arraunlariak eta Orioko arraunlariei. Eta honen bestez, gaurko ekitaldi honetara ongi etorria emateko eta zuen esfortzuari merezitako aitormena emateko, Denis Itxaso, kultura eta kirol diputatuak ongi etorria eman nahi dizue. Markel Olano, diputatu nagusia, agintariok, bai Orio eta bai Hondarribiako alkateak, klubetako lehendakariak, kirol zuzendariak, arraunlariak, ongi etorriak danak Gipuzkoako etxe handi honetara, Aldundira,
Oantxe ari ginen diputatu nagusia eta biok komentatzen joan dan legealdia bukatu zen bezala hasi behar dugula legealdi hau, orain estrenatu berri dan legealdi berri honetan egiten dugun lehen harrera hauxe da, eta espezialki gustoko da guretzat omentzea azkeneko Kontxako bandera irabazi duten bi traineruei eta arraunlari guztiei, ez? Aitzakia beti izaten da garaipena. Normalean horrelako harrerak egiten ditugunean da txapeldun izan zaretelako, estropada irabazi duzuelako, edo pilota partidua irabazi dutelako, eta bar. Baina egia da, azkenean, ez nuke esango aitzaki badanik, baina bai egia dela guri asko gustatzen zaigula azkenean azpimarratzea zeintzuk diren onaino ekarri zaituzten baloreak, ez? Azkenean, eskarmentu handiko eta tradizio izugarrizko klubak zarete, Orio eta Hondarribikoak, eta kasu honetan erakutsi duzu zuen balorei eutsiz lortu dituzuela beste behin garaipen hauek, ez? Orioko kasuan itzal handiko kluba da, eta aurten lortu duzue emakumezkoen garaipenarekin itzal hori oraindik ere gehiago zabaltzea, ez? Leheno ari nintzen ere lankide bati galdezka zenbat bandera irabaziko ote zituen Oriok bere historia guztian, 30 uste badirala Kontxan, eta aurtengoa da emakumezkoak eskaintzen duten edo ekartzen duten lehena. Nik uste hori historikoa ere izango dela, hain arrauna zainetan daraman herri batentzat, ez? Emakumezkoek ere lortu dutela bandera eskaintzea oriotar guztiei. Eta Hondarribioko kasuan, egia da gizonezkoak askotan irabazi izan duzuela, aurtengo meritu berezia da 2 urtez segidan irabazi duzuela, eta kasu honetan ere nik uste dut baloreak direla azpimarratu beharrekoak. Bai uretan erakusten duzuen balorea, esfortzuarengatik, lantaldearengatik, rigorearen aldetik, baina baita gero seriotasun bat ere erakusten duzuelako klub bezala. Nik uste dut harro sentitu gaitezkela Gipuzkoar guztiok zuenak bezalako klubak izateagatik. Klub serioak, gauzak ondo egiten dituztenak, eta irabazteaz gain beste gauza batzuk ere bilatzen dutenak, ez? Yo creo que es fundamental hacer un especial subrayado de los valores que os han traído hasta aquí. A nosotros nos gusta recordar, y las últimas 2 recepciones que recordábamos ahora el diputado general y yo que tuvimos la anterior legislatura, pues fueron las chicas de la Real, que ganaron la Copa de la Reina, y el equipo de baloncesto adaptado del Veravera. 2 clubes que, pues por ser un equipo femenino o por ser un equipo de personas con dificultades, habiendo ganado, dan toda una lección, ¿no? Dan toda una lección de integración, dan toda una lección de coraje, de superación, y el propio territorio en su conjunto, en su reconocimiento, lo que quiere hacer es poner el foco en esos valores. Está bien ganar, si no ganarais no estaríais aquí, y si no estuvieseis aquí no estaríamos haciendo estos discursos. Pero es importante que en días como hoy recordemos que son esos valores de la humildad, del trabajo en equipo, de la autoexigencia, valores típicamente y profundamente guipuzcoanos los que os traen aquí, ¿no? Tanto a vosotras como a vosotros. De manera que enhorabuena por el trabajo que hacéis en el club y en los clubes, como el que hacéis en el agua las remeras y los remeros. Zorionak eta eskerrik asko. Asko dira diputatuak adierazi duen bezala zuei eskertza emateko arrazoiak eta egiteko aitortza. Txapeldunei txapela jartzen zaie eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere Gipuzkoar guztien partez txapela jarri nahi dizue. Horretarako hasiko gara Orioko Arraun elkarteari txapelak jartzen, baina diputatu nagusiari eta kultura eta kirol diputatuari eskatuko diet oholtzara igo daitezen, hori beraiei bai dagokie. Orio Arraun elkartekook deituko zaituztet, txapela horia noski, zuentzako, eta etor zaitezte, mesedez, itxaso Azkonobieta. Itziar Olasagasti. Izaro Etxaniz. Oiane Iraola.
Garazi Oliden, Leire Garate, Leire Alcalá, Maialen Aizpuru, eta Biki Piñeiro. Eta patroiari ere deituko diogu, noski Nadet Agirreri. Eta Lora Xorta ere. Uzet bat falta zaidala, bai. Leire Arriola, barkatu, Zorionak guzti-guztioi eta orain presidenteari ere deituko diogu, noski Josemi Helduaien ez barkatu, Ibon Uegun Orioko presidenteari. Abai. Bueno, ongi etorri Josu, hau da modua, Lanean hasteko, hasi daiteke horrela lanean. Bai. Bueno, lehenengo familia argazkia aterako dugu. Bai. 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 Xanti Zabaleta entrenatzailea noski, zure eskuetatik pasatu dira guztiak. Eta alkatea ere bai, baina orain osatu dugu. Argazkia behar den moduan, eskerrik asko. Eta agian gero aterako dugu denok elkarrekin, ondorengo argazkia etzaiztete urruti guneskak, orain Hondarribiko mutilen txanda da eta. Zuek ere urrenez urren deituko zaituztegu, norbaiten izena falta balin bada, gero herrita egingo didazue. Iker de la Linde. Beñat Egiazu. Xabi Velasco. Galder Esponda, Junda, bera galdu du, Bikendi Altza, Alex Udabe, Xavier Etxebeste, Gonzalo Carrión, Jon Lizarralde, eta Mikel Orba Llanos. Bai, lehendakariari Josemi Helduaien ere eskatuko diogu, holtzara igo dadin. Eta familiako argazkia ateratzeko, Francis delegatua, Álvaro Bilbao hemen gurekin dugu, direktibako kidea, eta noski, Hondarribiko alkatea ere gurekin da. Txomin, mesedez, igo zaitez, argazkia atera alizateko.
orain bai eskatuko dizuet agian ez, neskak ere igotzea. Bai, ez dakit, zer esaten duzuek, zuek grafikoak... Bai? Venga, saiatuko gara. Argazki polita da eta. Beran igual eseita jarrita edo. Ageri da Gipuzkoarra garela, aurrean jartzea inori ez zaio gustatzen. Eskerrik asko guztioi, azkenean argazki polita atera dugu. Orain komeriak berriro ere aulkiak bere tokian jartzen. Eta ekitaldiari amaiera emateko diputatu nagusiari luzatu nahi diote hitza. Ez dakit Markel Olano jauna gero agian beraitako batek hitz egin nahiko ote duen. Argazkirako ez dut nahi izan lehen planoan jartzea, gero agian hizketa egiteko bai. Bai, norbaitek hitz egin nahi aldu edo ordezkariren batek hitz batzuk esateko asmorik bai? Hori da. Bai, atzalde hon danoi. Bai. Ez geha asko luzatuko, baina, bueno, ez lehenik eta behin zorionak hori joko neskei, Kontxako bandera honegatik eta inde zuen denboraldi bikainagatikan. Eta bigarrengo, bueno, eskerrak eman, bai Gipuzkoako Foru Aldundi jai, eta Donostiko hiri jai, gehien bat, plazer badalako guretzako horrelako sari jasotzia, eta egia esan, bueno, ez da erresa gaina, sari hauek lortzia, baina olako harrerak itia eta gainetikan olako hiri baten, eta bueno, beti ditugu guztoko, eta eskerrik asko guzti horregatikan. Eskerrik asko. Arratsaldeon, nire hildo berdinitikan joaz, bai zoriondu Hondarribiko taldeai, baita ere temporada itzela indezuek, Euskadiko txapelketa, kontxa eta abar, garaipenak izan dituzuelako. Eskerrak eman horiko neska taldeai ere bai, ze hor komentatu dituzuen dauden balore hori edanak, ondo landu dituztelako, ez urte bakarrean eta bukaeran bandera eta dana oso polita da, baino egunerotasunean euria, euskila, aizia, txingorra lana, esan lana, esamodioa, nobilloa, ez tegize, gauza hori danak hor egunerotasunean dauden horietan, jakitea uztartzea dana kirola atletik anartzia, eta konpromisoko balore hori, errespetoko balore horiek, sakrifizioko balore horiek danak eta ondo reflejatuta daude, eta posten naiz, diputaziotik ere, hori danak baloratzea eta olako harrera bat jasotzea, pixkat usten dut animatzen dula jarraitzeko kirol honekin, oso kirol sakrifikatu dana, eta eskerrak eman denai. Ez dago zalantzari zein garrantzitsua den baloreetan oinarritutako gizarte bat eraikitzea eta hori denon esku dago inolako zalantzarik gabe. Markel Olano, diputatu nagusia orain bai zurea da hitza. Arratsalde guztioi, plazerra da, diputatu nagusi bezala zuek hemen hartzea. Eta esan, horrelakoak asko egiten ditugula Denisek esaten zuen bezala, Gipuzkoako kirola sendo dagolako, indartsu dagolako, baina kontxa irabaztea marka dala, esan ez? Nik uste dut kontxak signifikazioa handia daukala, aspaldi hontan handia eduki duela, eta orduan inor merezi bale madu hemen jasoa izatea,
kontxa irabazi duen batek merezi duela. Gero, aipatu lehenago esaten ziren, balioak, eta nik ari nintzen pixka pentsatzen, arrauna gure Gipuzkoako zenbait herrietan zer dan, ez? Ez da kirola bakarrik, ez? Eta egia da, pertsonak bere burua definitzeko momentuan, nortasuna, identitatea definitzeko momentuan, zenbait osagai dauzkala, ez? Euskalduna dauzkagu gureak, eta bat dugu hizkuntza, eta hori da oinarria. Ni beti esaten dut, oinarri horretan, identitatearen konstrukzio edo eraikuntza horretan, hizkuntza alde bat duzu balen baduzu, ja euskaldun izatea alde bat duzula, oinarri nagusia hori dugu. Baina gure nortasuna ez dugu bakarrik eraikitzen hizkuntzarekin. Hizkuntzari gabe ezin da, baina beste gauza batzuk ere erabiltzen ditugu, ez? Eta balioa dauzkagu, guk balio batzu dauzkagu gizarte bezala. Besteak beste adibidez, ez da kasualidadea, iaz eta urten oso orekatua izatea Gipuzkoaren garaipena Kontxan, alegia bai neskak eta bai mutilek irabaztea, biek irabaztea, ez? Taldeak aldatzen dira, baina lurraldearen ikuspegitik, ez? Neskak eta mutilek biak ala biak irabazi zuten, iaz eta aurten baita ere Kontxa, ez? Orduan balio horiek ari dira pixkanaka desplegatzen. Eta esaten nuen, bai Orion da baita Hondarribian, arrauna dala zuen herrien identitatearen osagai funtsezko bat. Osea, ezin da ulertu Orio, ezin da ulertu ez da ere Hondarribia arraunik gabe. Eta beraz, nik uste dut, zuen herrientzako Kontxa irabaztea ez dela bakarrik kirola, daita dela sentimentu handia eta identitatea handia, ez? Eta nik uste dut inoralima da konstiente hortaz zu ezadetela, ez? Orduan, ez nijoa gehiagiz zoriontzea herriak zorion zaituztelako eta ja hori jaso duzuelako, ez da bihotzean da duzuelako. Nik esan behar dudana da, gu guztion artean, Denis eta Bion izenean, Foru Aldundian ikuspegitik egiten dugula baita ere, omenaldi hori Gipuzkoar guztien izenean. Herria bai, bailara ere bai, baina gero lurraldea ere bai, eta Euskal Herri osoa ere bai. Nik uste dut guri tokatzen zaigu lurraldearen izenean zorionak ematea. Eta gero, bukatu, esaten identitate hori sortzen dela baita ere, bailara ikuspegitik, ez? Hori markatzen duela asko errakak, ibaiak, ez? Gipuzkoa bailaraka sortzen dela ibaien poderioz, ez? Eta ni behasainen jaita ganago, eta nire herrian hori ibai partzen da, ez? Hortan, bakitzen nun bukatzen den ibai hori, eta orduan guri naturalki joten zaigu Orioko zaletasuna, baina identitatearen beste parte bat familia da. Eta ni ezkondutan dago Hondarribira. Orduan, nik bi kluba dauzkat une honetan bihotzen, danetzako biak ala biak, bazarate oso importantea. Beraz, berriro ere zorionak, eta eskerrik asko kluben ikuspegiti baita egiten duzuen lanarengatik, kriston lan egiten duzuelako, eta jarraitu horrela. Eta Gipuzkoar guztiak arro gaudela zuen lanetaz, beti ere esaten nuen bezala, zenbait balio mantenduta eta gure izaera ondo mantenduta. Eskerrik asko guztioi. Mila esker, diputatu nagusi jana, gaur arratsaldean esan beharrekoak nik usten dut esan direla, argi geratu direla, hemen zaituztegula, gure lurraldeko bi elkarte haundi eta bi talde bikain. Zorionak berriro ere, orain Saninazioko kapilaren alboan, mokadutxo bat hartzeko aukera izango duzue eta elkarrekin hitz egiteko eta partekatzeko aukera ere bai. Zorionak berriro ere, bejon deizuela eta datorren urtera arte.